zet ikusi Santa sekula arkakusoa dantzatzen eta zorria barrezitotzen eta zimitza gitarra jotzen eta bartza bertsoa kantatzen. Makin, kantu horrekin azkurean nabari dut korputzean. Hainbertze zorri eta bartza eta Zer duzu ba? Hobe? Bai, eta gainera, matematikak ez ditut batere maite. Niri gorputz heziketa eta plastika gustatzen zaizkit, niri jolastea gustatzen zait. Matematikak ere oso divertigarriak dira, Katxalin. Begira. 3 bostak 15 dira, 15ean kontuan gera den aialdezu jokatu pinta, 15 direla. Gusten? Zeinen polita. Ikasi nahi dut. Erakutsiko didazu? Bai. 3 bostak 15 dira, 15ean kontuan gera den aialdezu jokatu pinta, 15 direla. Bai, polita. Noski. Makin, eskuekin bertze jolasen batak ezu? Eskuekin beste. Bai, bat daukat. Begira, 2 eskuak horrela jarri, behatz erakuslea beraka, eta orduan eskuak jiratu. Tint, eta tinti, eta orduan, txoriak pio, errotak kan egin. Txoriak. Txoriak zeinen goxoak diren txoritxugak. Makin, Zer, azeria eta belearen ipuina ezagutzen duzu? azeriat ez? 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 Kontatuko dizut. Noski. Aspaldian, animaliek solas egiten zuten garaian, azeriari eta beleari gertatutakoa kontatuko dizut. Azeria mendian dabil, gosetua, eta sumatu du gaztausaina. Momentu horretan, hasi da pentsatzen. Hau, egia ote da? Gaztausain hau? Usainari jarraituz, belea ikusi du arbola baten gainean gaztapuska bat ahoan duela. Orduan, hasi da pentsatzen, engainatzeko modu bat bilatu behar duela gaztapuska hori lortzeko. Engainatzeko asmoz, hasi zaio bere lumen edertasun eta gora aipatzen. Egunon, Bele Andrea, atxeden hartzen? Beleak ez dio erantzun, ez baitu gazta erortzerik nahi. Eta zeriak lausenguekin jarraitu du. Gaur, ederra zaude, lum eta dizdiratxu horiekin. Ezin ederrago. Lastima mutxua zarela. Begira nik zeinen ongi kantatzen dudan. 5 txerri banituen, 5 akordotxak, 5 txerri banituen, 5 akordotxak, 5 mutur luziak, ipurdi zorrotzak, ai, ipurdi zorrotzak. Beno, banoa, ikusi arte. Belea, bitartean pentsatzen ari zen. Nik? Ez dakidala kantatzen? Ai, aditzen didazunean. Bazekien polita zela eta dizdiratxu zegoela. Azeria, alde egiten ari bazen ere, belarriak askiten te eta adi zituen belearen aldera. Ta bapatean, kunk, sumatu, zeharka begiratu. Ta ikusi zuen belearen mokoa gaztarik gabe. Fiu, ziztu bizian joan zen eta gazta harrapatu zuen. Belea
kantari hasi zen, baina zer gertatu zen ikusi zuenean. Orduan bai, orduan amorratuta mutu gelditu zen. Azeriak baizaretela trampatiak, Bai. Katja, etxeko lanak egin behar dituzu edo ez? Ez? Beno, orduan etxeak garbitzen lagunduko didazu? Ai, ados. Ados. Erratza edo trapua? Erratza! Zotz eginen dugu, ondo? Kia mendirat, ollo aulategirat, Andre ederra, tolosera, hiri ederra, erostera. Aupa, niretzat erratza. Zuretzat trapua, tori. Ez zaitez aserratu. Tira, garbitzen dugun bitartean, jolas bat egingo dugu, zenbakiekin. Ondo? Ikusikoz. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11, 12. 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19. Oh, Matxin, zuri hobeki ematen dizu. Bueno, nahikoa, ez? Neri ez dut graziarik egiten. Trampatia. Beste joku bat erakutsi behar nitzun zenbakiekin, baina ja ez dut gogorik. Matxin, sentitzen dut, barkatu. Erakutsi, mesedez. Ondo da. Baina zuk egon gela garbitzen lagunduko didazu. Ondo? Bat. Martin, tarrat. 2, Martin, ipurdi. 3. Etxea bete. Diru. 4. Katua jangoa lau. 5. 5. Krisk eta krask. 6. 6. Neska mutilen zain. 7. 7. Etxea bete zapi. 8. 8. Etxea bete zorri. 9. Etxea bete azti. Azti, ukumululukulugu. 10. Katua mar. Eta 11. Zakurraren ipurdi. Begira, lortu dugu. Zenbat lan egin dugun, Matxin. Bai. Leher eginda nago. Nire, bai. Baina begira ze garbia utzi dugun dena, Txukun dago. Orain lasai eserik gaitezke, eta ipuin bat kontatu dezaken nahi baduzu. Bai. Bai? Bai. Ipuin hau, inurria eta kilkerrarena da. Inurria, uda guzietan bezala, lanean zebilen. Janaria bila, etxea apaintzen, lanean, gogor. Eta bitartean kilkerra, osto batean botata, eguzkitan gustora denbora pasatzen. Farra egiten zion inurriari. Zer izan lanean. Eguzkitan egon barko zenuke ni bezala ondo pasatzen. Inurriak lanean jarraitzen zuen, etengabe. Eta negua iritsi zenean, kilkerra izoztuta geratu zen. Elurretan, inurriaren lehiora hurbildu zen. Inurriak lehioa zabaldu eta galdetu zion. Udan, ze ibili haiz? Eta kilkerrak, udan, kantari? Eta txingurriak esan zion.
Ba orain, dantza adi! Erantzun bikaina! Hori da. Orain, dantza adi! Ez dut ikusi Santa Sekula arkakusoa dantzatzen eta zorria barrezitotzen eta zimitza gitarra jotzen eta bartza bertsoak kantatzen.